Gaur, bi gauza dauzkagu zurekin komentatzeko. Alde batetik, eta lehenengo gauza da guretzako izugarrizko poza dala aurten rekord bat, parte hartzearen rekorra lortu degulako. 24 klub apuntatu dira, izena eman dute txapelketan. Probintziz sarteruta Arabatiken Amorrio, Txokolakua eta Zaramagaua. Bizkaiti zei, Aizkide, Jurreta, Lemoa, Leibarra, Makina eta Zonsoko. Nafarrotiken ere zei, Buruzkain, Erreka, Etxarri Arnaz, Irurtzun, Obairena eta Batzian. Gehina Gipuzkoatik, Behatzi, Hernani, Tolosa, Zazpitxurri, Tartaloetxe, Epleren, Terikoa, Ilunpe, Gazteleku, Behatzana eta Bergara. Hogeita klube nola parte hartzen duten, aurre kanporaketak egin beharra etorri zaio. Eta ez nola nahikoa, 8 kontra, 16 klubek aurreko kanporaketak jokatu beharko dute. Efetxak abenduan 3 eta 9 aurrena tokatzen den klubaren frontoian jokatu beharko. Eta 16-etik 12 aurreneko gelditu arteko fasea, amezketa jokatuko da abenduak 16, 22, 29 eta urtarrilea bat. Horti ateratzen diren 12, jokatu dute, Idiazabale, urtarrilea 12, 13, 19 eta 20. Eta finala ordenak Beotibarren urtarrilea 27, otsaileak 37, finalerdiak otsailearen 23 Beotibarren, eta final handia ere martxoa 10 eta ere Beotibarren. Gaur eskertu nahi dugu 3 udalen parte hartzea, gurekin kolaboratzea. Logistika arrazoia direla medio eta batez ere kluben erosotasuna edo komodidadea kontuan hartu ditugu eta horregatik partidu edo frontoiak aukeratu ditugunak Oria Arroan edo Kuenkan publikatu ditugu. Hori dira amezketa, logikoki, Idiazabal beti gurekin harreman estua dobelako eta beti prest dagoelako eta Beotibar, arrazoi logistiko eta komodidadegatik batez ere. Guri ze pasatzeu, gure pasatzea talde hona zeu laneako, taldearen utzizonen, pelotea Idiazabalen kasi esan daike, Gipuzkoan putarekoa izatetio, pasau ginela, kasi desaparezitzea, lortu zen berriz pelota hastea, Idiazabal udalak pelota eskola martxan zion, uraso palde bat ematen du, nahiko lan txukunik dituen, baina, zehon denbora baten frontoia eta dana uso gutxi bat da, pelota hotxa nola izalen jakuta bintzan, frontoiak ez zion triste. Udalak ezkeneko 2 urtetan inbertsio egin du, frontoia, kondizioetan jartzeko, berriz pelota Idiazabala emateko, pelotan Idiazabala jolasteko, pelota gustatzen zakunak nahi du beste kategoriko partiduk ikustea. Eta guntzako da triston suertea, txapelketa bizala etortzea, porque jende asko da gustatzen zakuna, eta orduan jendek pelota segitzen duna, periodikotan irakurtzetu, pelotari resultatu, pelotariak ondo daiela, gaizki daiela, baina ez ditu ikusi jokatzen. Pelotari funtzionatu mundun, ez du ikusi, irakurri duna bakarri da. Eta txapelketa honek, ematen du aukera, Idiazabalen jolastuak din lau festivaletan, nivel handiko pelotari ikusteko eta partidu osorra ikusteko. Gero, nahi dena da baita, herrin, jendek, pelota itzeitea, jende komentatzea, zer dau, jende galdetzea kale zuriz, zer da txapelketaz, zer gati antolatzen da, zer pelotari etorri daiken, porque jende galdetzen da, eta espurutan zeitzeo. Eta orduan, gutzako da, oso guri eskaini zuen izala ekartzen dutera, dugu ezen duda. Gu nahi dut peloten gertu, bai herrin, herriko klube jartzen da, herriko gotiko gerrin seitzen joko batzen da eskampoa juten di. Eta hori lan zaila da, lan luzea da, baina bitarten herri egon batzak aukera, frontoien pelota ikusteko. Pilota bizi pilota zaren elkarteak azken denbora honetan eskupelotaren egoerari buelta dezente eman duen gure asmoen adierazpena plazaratu nahi dugu hemen eta orain.
Ika adierazpena diogun hau puntu hauetan biltzen dugu. Bat, pelota mundua bultzatu, garatu eta modernizatu nahi dugun jende guztiak elkarrekin lanean jarriko duen talde baten sorrera bultzatzeko asmoa dugu. Bi, kirol hau giza talde baten eta herri baten ondarea denez, herri mailako klabeetan arituko den elkarren arteko egitasmo bat behar du. Horretarako, baliabide eta asmo partikularrak bateratu, gehitu eta partekatu behar ditugu helburuak lortu ahal izateko bai banakakoa eta baita ere denonak. Euskal pelotaren ondarearen eta etorkizunaren alde lan egingo duen talde bat sortzeko ahalegina egiteko konpromisoa hartzen dugu. Horretarako egokiena ikusten den forma hartuko du. Edozein kiroletan zutabe diren promozioa, formakuntza, proiekzioa eta edapena bultzatzen saiatu behar duke talde honek.